Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur asteartea da, urriak 29 eta gaurko egunerako elkarrizketa bat programatuta daukagu gure saiorako, izan ere Eneko Barberen idazlearekin solastuko gara, bere azken liburua aurkeztera datorrelako Afrikan Errak deiturikoa. Baina momentuz eta beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efeminideak ezagutzera. Alde batetik, 1787ko urriaren 29an, Wolfgang Amadeus Mozartek Pragako antzokian Don Giovanni opera ospetsua estrenatu egin zuen. Eta bestetik, 1929 urtean New Yorken burtsaren erorketa dela eta astearte beitza deituriko egunean depresio handiari hasiera eman zitzaion. Orain, agenda errepasatzera goaz. Egunero igandera arte, Espainiako eskalada supertxapelketa ospatzen ari dira Rokopolisen. Sarrera librea da eta txapelketak goizeko 7:00 arratsaldeko 9:00 izaten dira. Bestalde, bihar Korte Inglesen kulturaretoan, beldurrezko zinema jaialdiaren barruan, Cementerio de Animales pelikula egongo da ikusgai arratsaldeko 7:00 sarrera librearekin. Bihar ere, Gaiarre antzokian eta Antzerkiaroa zikloaren barne, Erlauntza antzerkia egongo da ikusgai arratsaldeko 8:00 €8 sarrerarekin. Bihar ere, arratsaldeko 8:30 Caroline Mark and Old Season kontzertua egongo da herriko tabernan sarrera librearekin. Listen to the rain hit the roof on the shed. The train across the field would be shaking the bed. Place for shivers under the covers. And the trees making shapes with the moonlight in the shadows of the wall. I asked from nowhere in a valley off the highway. I asked from nowhere in a valley off the highway. Fall asleep on my books, drunk from liquor with my clothes in the light. Makeup still, never drifting till dawn. No lonely lovers in the covers. Awaken to the sound of the schoolyard screams across the street. Lunch bell rings in the middle of a city. Lunch bell rings in the middle of a city. Ostiralean,
Zentralen Festilens metal musika jaialdia egongo da. Sarrerek 5 euro balio dute online eta 6 bertan. Eta kontzertuak 7:10 gutxitan hasiko dira. Gaurko eguneko komunikabide nagusien azalak aztertuko ditugu oraingo honetan. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, Iruñeko mankomunitateak Imarkoineko hondakin planterekin aurrera jarraituko duela argitu du egunkariak bere titular nagusian. Bestalde, Belateko tunelen obra finantzaketa partiduen esku dagoela azaldu du berago tunelen irudi batekin batera. Bekaldean berriz, Nafarroako gobernuko logoan gaztelera euskararen aurretik agertuko dela nabarmendu du komunikabideak. Honekin batera, osasuna taldeak erremate marka gainditu zuela azpimarratu du ere. Eskuinaldeko albisteekin orain, Navarra Sumak eta geroa baik PSN babestu dute PFZ-aren deflaktazioan. Bestetik, iktusa 65 urtetik beragoko pertsonetan gora egin duela zehaztu du egunkariak. Eta azkenik, Europak Brexita 2020ko urtarrilaren 31 arte luzatzea onartu duela azaldu du. Diario de Noticiasen azalarekin jarraituz, iktusak urtean 1000 sartze eragiten dituela eta emakumeen lehen heriotze kausa dela zehaztu du egunkariak bere titular nagusian. Bestalde, Iruñeko udal gehiengoak Navarra Sumari dietak kentzera derrigortu diola nabarmendu du Noticiasek. Alboan, Ana Llorens atletaren irudia ageri da eta honi buruzko erreportajearen aurrerapena. Honekin batera, Nafarroako match bilketa kalitate handikoa eta urria izan dela azaldu du egunkariak. Bestalde, bi letren mezu batek duela 50 urte internet estrenatu zuela aipatu dure. Argazki nagusian berriz, Isabel Bakedano bere obretako bat ikusten ageri da. Bilboko Arte Ederren Museoan erakusketa bat dedikatu bai diote. Bestetik, gobernuan dauden PSN-eko kideek deflaktazioa babestu dutela azaldu du Noticiasek. Argia ikastolak euskaltzalei babes ekonomikoa eskatu duela gogorazi du ere. Bestalde, militarroi batek Baionan mezkite inguruan 2 pertsona zauritu dituela nabarmendu du egunkariak. Eta azkenik, Nafarroko editore feriak 18 editorial bilduko dituela aipatu du. Gara egunkariaren azalarekin orain, Fernandezen garaipenarekin peronismoa boterera itzuli dela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Alboan, Kataluniari buruzko analisiaren aurrerapena ageri da. Bestalde, Brexita urtarrilaren 31 luzatuko dutela azalarazi du gara egunkariak. Argazki nagusian berriz, FN-ko hautagaioia Baionako meskitan tiroka ondoren 2 pertsona zauritu zituela nabarmendu du komunikabideak. Beste albistetan, parlamentuak lakoari eskatu dio komertzioko partida bikoiztea. Kontzertatuen konfliktoan negoziazioak desblokatu direla azaldu du berago, eta azkenik, Eba Blanco Euskalkortasunako idazkari nagusi berria dela azalarazi du. Berria egunkariko portadarekin jarraituz, transformadoreko matxurak Zubietako erraustegia atzeratu duela azpimarratu du berriak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Baionako meskitan eraso islamofobo bat barkatu izan dela nabarmendu du egunkariak. Beheko partean aldiz, enparantza lau egunez bahitu dutela salatu du haren familiak. Eskuinaldeko albistetan, Brexita urtarrilaren 31 arte atzeratu dutela nabarmendu du berriak. Eusko Alkartasunak, hildo kritikoen salaketen artean, Eba Blanco idazkari nagusi izendatu duela azaldu du berago. Argentina kirchnerismora itzuli dela aipatu dure, Macrik bigarren aukerarik ez baitu izango. Jarraian, kristau eskolek, sindikatuek eta jaurlaritzak negoziazio bidea ireki dutela argitu du komunikabideak. Eta azkenik, Amerikako estatu batuen eraso batean ondorioz, Estatu Islamikoko kalifak bere burua hil duela azpimarratu du berriak. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu, Iñaki Abadek, Altsasuko gazteetako batek, 3. gradua eskatuko duela nabarmendu du komunikabideak bere titular nagusian. Bestalde,
Tuterako Argia ikastolak laguntza eskaera berretsi duela azaldu du ere. Eta azkenik, Arrastik kataluniarrak jo dituzten poliziei harrera egin diela azalarazi du irratiak bere webgunean. Berriobeitiko albisteekin hasiko gara. Drogen inguruan mintzatzeko izan ditzagun gauzak argi, gurasoentzako tailerra azaroaren 6ean egingo da arratsaldeko 7etan Artigunen. Izena emateko e-mail edo telefono bidez egin behar da urriaren 31 baina lehen. Kirola eta gazteria zerbitzuak antolatutako prebentzio tailerren zikloaren barruan kokatzen da tailer hau. Eta horretaz gain, beste tailer bat izango da azaroan. Zibersegurtasuna eta familia izenarekin. Bestalde, gaur egingo da Parke Laguna programaren aurkezpena Artigunen arratsaldeko 5etan. Programaren aurkezpen saioa irekia izanen da programaren inguruko informazioa edo izena eman nahi duenarentzat. Gainera, aurrendako mozorro tailerra ere egonen da. Pasa gaitezen orain Berriozargo albisteetara. Pasaden astean Berriozargo udaltzahar-etxeak Onda Zeroren sari solidarioetako bat jaso zuen desgaitasun eta dependentzia arloan. Raun Maiza alkatea izan zen saria jasotzera gerturatu zena. Horretaz gain, apostu etxeak erregulatzeko ordenantza bat kontsideratzen ari da Berriozargo udaletxea. Herrian mota honetako lokal bat existitzen da Etxaburua kalean, eta beste bat eraikitzen ari dira Dekatlonen alboan. Ordenantza berriak lokal mota hau kirol, kultura eta hezkuntza instalazioetatik gutxienez 400 metrotara mugituko lituzke. Gainera, apostuen inguruko publizitatea ere legeztatu nahi du udelak eta ikastetxeetan jarduera informatiboak indartu. Bestalde, 2019-2020 ikasturtean euskara ikasteko beka eskatzeko epea azaroaren 1ean hasiko da eta hilabete osoa egonen da irekia. Deialdi honetan beka eskatu ahalko dute Berriozarren erroldatutako pertsonek, baita autonomoek eta egoitza soziala Berriozarren duten mikroenpresetan lan egiten duten langileek ere. Beharrezko agiriak udaletxeko auzo bulegora eraman beharko dira. Bukatzeko, urriaren 31-erako zenbait jarduera antolatu dituzte, izuaren gaua dela eta. Hala nola doinua musika bandak antolatutako pasabidea gaztegunetik arratsalde eta gauean, gominola eta gozoki banaketa gaueko 10:00 gutxitan, eta kontzertua entzunaretoan 9:00. Parte hartzeko 3 euro ordaindu beharko dira. Egun berean, Los Kubas elkarteak ere ekitaldiak antolatu ditu bere egoitzan. Hala nola txokolate jana eta aurpegi margotzeak aurrentzat arratsaldeko 6:04. Burlatako albisteekin jarraituko dugu. Burlatako udalaren hiritar partaidetzako sektore kontseiluaren atalak eratzeko deialdia egin dute. Herritarrak udaletik sortzen diren ekinbide eta erabakietan protagonista izan daitezen helburuarekin Burlatako udalaren hiritar partaidetzako sektore kontseiluaren ataletan parte hartzeko gonbita zabaldu nahi dute. Hau, herritarrek parte hartzeko sistema bat da, aholku emailea eta aldez aurreko aholkularitza udaleko gobernu organoei ematen diena. Interesatuta dauden pertsona eta elkarte guztiak zuzen joan daitezke deialdietara edo eskaria egin herritarrendako arreta bulegoan edo posta elektroniko bidez. Informazio guztia udalaren webgunean aurki daiteke. Horretaz gain, urriaren 31an egingo den ohiko osoko bilkura zuzenean online jarraitzeko aukera izanen da. Bestalde, urriaren 31 arte, zeramika lamistaren artea Peruko arro amazoniarra erakusketa egongo da ikusgai kulturetxeko sarreran. Erakusketak ikusgai jartzen du emakume horiek Beñolako ohiturei eusteko egiten duten ahalegina. Horren ondorioz, tokiko ekonomia dinamizatu eta komunitatearen biziraupena ziurtatuz. Honekin erlazionatuta, igandean Platinos Orkestra eta Peru Arte Dantza taldeak kontzertua eskainiko dute, Peruko herri musika ezagutzera emanez. Sarrera librea izango da kulturetxeko antzokian arratsaldeko 5:00. Gainera, azaroaren 12 arte, Jose Manuel Zumakeroren paseo bat hegoaldetik erakusketa egonen da ere kulturetxean. Erakusketa honetan, aurkezten diren paisaiek, salbuespenak salbuespen, Andaluziako eremu jakin baten panoramak jasotzen dituzte. Hain zuzen ere, penintsulako hego-mendebaldeko Angeluan, Kadizen, Huelvan eta Sevilla probintzietako zonalde geografikoetan kokatutakoak. Autoreak pinturarendako dituzten baldintza bereziengatik aukeratutakoak, argia, koloreak, hezetasuna,
airearen gardentasun maila eta abar. Bukatzeko, bihar udazkenero programaren barruan kokatuta, kalabazta tailerra eskainiko da Herripagainako auzo lokalean arratsaldeko 5:00. 6 urtetik aurrerako haurrei zuzendua dago eta doakoa eta euskaraz izanen da. Goazen orain Orkoiengo albisteekin. Gaur arratsaldeko 7:00 aurtengo kabalkada antolatzeko bilera eginen dute gizarte etxean. Gabonetako jarduera hau antolatzeko bolondresak behar direnez, parte hartzera animatu nahi dituzte herritarrak. Horretaz gain, azaroaren 8:00 aurrentzako euskarazko antzerkia egongo da gizarte etxean. Te Diferentzia konpainiak Niko Vampiro txiki bat antzezlanarekin, haurrak eta gazteak babestearen aldeko ikuskizunen alde egin nahi du. Berdintasuna, errespetua, tolerantzia, indarkeriaren prebentzioa eta gisako balioak sustatuz. 5 urtetik gorakoi dago zuzendua eta sarrerek 2 euroko prezioa dute. Iruñako berriekin bukatuko dugu orain. San Jose hilerrira ibilgailu partikularrekin sartzea mugatuko da bihartik Domu Santuen egunera den azaroaren 1 bitarte. Nafarroa etorbideko sarbidea oinezkoendako izanen da, eta beste sarbideetatik sartzen ahalko dira taxiak eta desgaituendako txartela duten ibilgailuak. Bestalde, Iruñeko alkateak hiriko 14 auzo zinegotziak izendatu ditu dekretu bidez. Enrique Maia Iruñeko alkateak alkatetzako dekretu bat izenpetu du auzo zinegotziak eta horien gain hartu dituzten zinegotziak zehazteko. Dekretuak 14 zinegotzitza ezarri ditu, aurreko agintaldian baina bat gehiago. Izan ere, 2 zinegotzi ezberdinetan banatzen dira Donibane alde batetik eta Ermita Gaina Mendebaldea bestetik. Auzo zinegotzi horiek udal gobernua osatzen duten Navarra Sumako zinegotziek hartuko dituzte. Horretaz gain, genero perspektiba duen hirigintza eta emakumeen etxebizitza eskubidea erdigunean jarriko ditu gaur arratsaldeko 7:00 Ingurumen Hezkuntzako Museoan egingo den hitzaldiak. Honekin lotuta gainera, bihar bisita gidatu bat egingo da Arrosadia auzoan Urbanas kolektiboaren eskutik. Gaur hasita ere, Berlingo harresiaren erorketaren 30. urteurrena ospatuko da Kondestable jauregian, azaroaren 10 arte. Hitzaldiak, zinema eta tailer parte hartzaileak izanen dira gertaera historiko horren inguruan. Gaur arratsaldean disko foruma egongo da 1989ko harresiaren erorketan musikak izan zuen eraginaren inguruan. Jarduera guztiek sarrera librea izango dute lehenagotik gonbidapena eskatuta tailer parte hartzaileek ezik. Hauetan izen ematea beharrezkoa da eta 2 euroko prezioa dute. Bukatzeko, Baluarte Txikiren 3. edizioak publiko familiarrari zuzendutako 6 ikuskizun eskainiko ditu. Ziklo honek antzerkia, dantza, ipuin musikalak eta opera gerturatuko ditu Baluartera. Lehenengo ikuskizuna azaroaren 16 izango da Ulisesen bidaia antzezlanarekin. Baluarte Txikiren edizio hau apirilaren 18 arte luzatuko da. Sarrerek 8 euroko prezioa dute eta interneten eta lehiatilan eros daitezke. Gainera, aurreko 2 edizioetan bezala, 4 aurrerako pak familiarra ere salgai jarri dute 25 euroren truke. Goizean zerua lainotsu azaldu arren, arratsaldean hobetzera egingo du eta eguzkitsu egongo da. Goizean goize hegoaldeko haizea ibiliko da arratsaldean iparraldekoa. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Asteazkenean egunaren lehenbiziko partean zerua lainotsu egongo da, erdi mailako lainoek eta goi lainoek nagusi. Arratsalde gau partean zerua estalita egongo da eta azken ordutan euritara joko du. Goizean hego haizea ibiliko da, arratsalde gau partean ipar haizea nagusi. Temperaturan aldaketarik ez.
magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko eguneko gonbidatuari paso emango diogu, lehen esan bezala, Eneko Barberena idazlearekin mintzatuko gara bere azken liburua aurkeztera datorrelako. Arratsaldeon, gure gaurko gonbidatua Eneko Barberena da idazlea eta afrikarnerrak lana bere azken liburua aurkeztera etorri da guregana. Arratsaldeon, Eneko. Arratsaldeon, Jon. Zer moduz? Ongi? Oso ongi, egia esan. Gustora pixkat gogokien liburua aurkezteko? Bai, nolabait alde batetik urduritasun puntuarekin, egia esan asko sufritzen dut horrelako kontuekin, oso netzako izaten da arropak erantzte eta norberaren sentimenduak erantzte puntu bat. Eta gero bestetik, liburua aspaldi ez, baina duela hilabete batzuk amaitu nuen, gero aritu gara zuzentzen eta orain egia esan, harinez beste kontu batzuekin eta izan da berriz itzultzea lehengo pertsonaietara, testuingurura, eta horre badu puntu bereziaren, baina orokorrean ongi nago bai. Ongi. Nahi duzu, konta iguzu pixka bat, irakurleek edo entzuleek, ikusentzuleek barkatu, jakiteko igual zertaz doan zure azken novela hau? Novela honetan, afrikanerrak izenekoa kontatzen da, hemendik 11 urtera gertatuko den historia bat. Europar Batasunak Afrika iparraldea inbaditzen du, gerran gaude, eta testuinguru horretan ikote bat, eta badutenak harremanak bestelako, herriko bigarren familia batekin, bikote baten egunerokotasuna kontatzen da. Eta guztia batzen duen aria da indiferentzia, ez? Nolabait, gerran daude, gerra urruna da, baina badu presentzia bikote horren egunerokotasunean modu batean edo bestean. Eta egia esan oraindik ez duenez kontrolatzen oso ongi, spoilerra noraino egin dezakedan edo ez, hortxe utziko dut. Bikote baten bizitza, gerra eta etorkizun hurbila. Euskal Herrian bizi den bikote bat? Bai, Goienan bizi da, aipatzen ez den arren Arrasaten bizi da, eta, badu partikularidade hori, hau da, agertzen diren espazioak eta bikote kontatzen dituzten gauza batzuk bakarrik Euskal Herrian ulertu daitezke, ez? Azkenean Euskaraldia aipatzen da, edo beste hainbat gauza aipatzen dira, Albaceten ez luketenak zentzurik izango. Eta bai, hori izan da hautatu dudan eskenatokia, besteak beste ezagutzen dudana hori delako, eta idazle hasiberri bat egiten zaion lehen aholkua da, idatzi ezagutzen duzunari buruz. Eta ni Arrasatekoa naiz, eta bertako kaleak, taberna, giroa, hainbat gauza batzutan ezin direnak ukitu, baina sentitzen dituzunak ezagutzen ditut, eta horregatik ipini dut historia hori. Lehen indiferentzia aipatu duzu, hori esango zenuke dela historia honen gai nagusia edo beste gai nagusiren bat aipatu nahiko zenuke? Nik uste dut gai nagusia indiferentzia dela, ez? Zuzen, nimentzat horrela ikusten duzu bezala gaia, eta dena hasi zen irudi batetik abiatuta, ez? Irudia da Mediterraneoan turistez beteetako Andaluziako hondartza batetara iristen denean etorkinen ontzi bat. Hondarretan agertzen dira, turista batzuk laguntzu, ez dakit oso famatu egin zen eszena bazen, ez? Eta beste gertara bada, Irun eta Hendaia artean gertatzen ari den etorkinen trega eta abarrez. Eta ni pentsatu nuen, ni Mediterraneora oporretan joaten naiz, askotan joan naiz oporretan, nire ingurunearentzat batez ere oporlekua da, baina han zerbait gehiago gertatzen da ere. Eta gainera Arrasatarrok ezin dugu esan, ez dugunik ezagutzen, Anaira Zabal, gure herrikidea, baita
ETB-ko berri emalea askotan horrelako albistetan, guk ezagutzen dugu. Zerbait gertatzen da Mediterraneoan, tragedia bat pasatzen ari da, eta hori nola bizi dugu guk egunerokotasun. Eta ari hortatik tiraka, topatu nintzen, ideia berdinetik eratortzen den retaguardiako hiri bateko bizimodura, ez? Zelan bizi ziren Bartzelonan ni beretzen du 37an? Jendea egoten zen kafe bat hartzen terrazatan, egingo zuten dantza, parranda, maitasuna, badaude horri buruzko liburuak eta badago literatura nahi izan ezkero hori ezagutu noski, baina nik gehiago banuen galdera hori, ez? Ostra, nola bizi gintezke, jakinda hainbat kilometrotara tragedia bat gertatzen ari dela eta gu nolabait inplikatuta gaudela tragedia hortan. Ari mutur horri segika, planteatu ditut pertsonaiak indiferentzia hortan bizi direnak eta gainera indiferentzia horrek beraiengan eragin badu. Askotan negatiboa, nahiz eta batzuk indiferentzia giroan arrakasta lortzen duten, baina pertsonaiek horixe sufritzen dute. Orduan, Mediterraneoan eta estatuko beste lekutan gertatzen ari diren egoera hauek izan ziren zuretzat bultzagune bezala liburua idazterako orduan? Bai, batez ere badagolako ezberdintasun handi bat ez ezagutza eta indiferentzia artean, ez? Ez ezagutza da esaten zutena Alemaniar askok kontzentrazio esparri buruz. Guk ez genekien. Sinistu edo ez, hori berek esaten zutena. Guk ezin dugu hori esan. Guk badakigu, jakin beharko genuke. Zer ari den gertatzen Greziako uharteetan, Libiako kostan, Melillako alambradatan, gu badakigu. Horren aurrean, zer, ez? Hori, niretako galdera hori izan zen abiapuntua. Orduan, etorkizun hurbilean kokatu duzun historia hau, zuretzat izan da, zuk gaur egungo egoeraz pentsatzen duzun iritzia platzarazeko moduko bat, nahiz eta etorkizunean planteatu ideia? Bai eta ez esango nizuke horko iritziak ez direlako nirea baizik eta pertsonaien iritzia dira. Saiatu naiz lehenengo aldiz pertsonaia batzuen bizitza irudikatzen. Eta zergatik iritsi diren egoerara, eta nola ikusiko luketen beraiek hainbat eta hainbat kontu, ez? Orduan, bertan agertzen diren iritziak noski, nire irudimenak sortu ditu, baina ez dira nireak. Nik agian gauza batzutan ezberdin pentsatzen dut. Baina nire pertsonaiek egiten dituzten hainbat eta hainbat inpresio dira, beraien esperientzatik, adibidez, Aitor pertsonaiena porrot handi bada, porrot pertsonal bada, berak hortik ikusten du guztia, eta noski, bera oso eskorra da hainbat eta hainbat gauzekiko. Horrek ez du esan nahi ni eskorra nahi zen kontu batzuetan, baina agian beste batzuetan bai. Orduan, distopia honetan, gertatzen diren gauzak, Afrika iparraldean gertatzen diren gauzak, azkenean eragiten dute pertsonaiengan, ezta? Eta zuk hori kontatu nahi izan duzu, pixkat konflikto hori planteatu duzuna alde batera kokatzen artean nahi utzita. Bai, nik azkenean kontatu nahi izan dudana da, azkenean gobernuak hainbat neurri hartu ditu, horrek eragin badu biztanleengan, gerra badago, tropa bar dira, diskurtso martzial bat ari da indarra hartzen, eta horrek badu eragina, eta horren aurrean zer egiten duten zen nire interesa. Horren aurrean pertsonaia hauek nola jokatuko dute. Askotan, orain arte irudikatu izan ditut heroiak. Holako gora bati aurre egingo dioten pertsonak. Orain kontatu izan, orain hobeto esan da pentsatu nahi izan dut, eta aurre egiten ez diotenek zergatik, nola. Utzi egiten dira, konbentzituta daude, hori askoz interesgarrigoa egiten zitzaidan, agian beste egunen batean pentsatuko dut, erresistentzia nolakoa da, hori izango da beste lanen batean, akaso. Ideia hau, obra hau planteatu zenuenean, kritika egiteko intentzioarekin egin zenuen edo zure iritzia bakarrik plazaratzeko?
Nik uste dut galdera bati erantzuteko. Eta galdera zen hori, ez? Ostra, zergatik hain epel nago gaude Mediterraneoan gertatzen ari den honekin. Zergatik, ez? Zer ari da pasatzen gure inguruan. Noski, batzuk bai ari direla gaia serio hartzen eta aita amari ontzia eta beste hainbat adibide badaude horri buruz, baina orokorrean zergatik, ez? Eta hortik indiferentziaren kontua ez nahi sentitzen hor kritikatzeko bestea norberak hainbat kontrasan dituenean eta duintzen nahikoa du nire kontrasanak soinean eramatearekin, ez naiz nor bestei atza begia sartzeko, baina bai galdera horri erantzunak aurkitzeko. Autoraren bat edo beste obraren bat izan duzu irizpide liburu idazterako orduan? Kontzienteki egia esan, eskuartean erortzen zaidan ia gehiena irakurtzen dut, eta ahagintzen naiz nire dieta izaten nahiko bariatua, ez? Saiakera batzu, fikzioa, apura denetik, eta egile ezberdinak ikuspuntuak irikitzeko. Niri krematorio eta en la orillako egilea, Rafael Txirbez da nolabait, ez bere obrak, baina bai bere bi hitzaldi daude YouTubeen, bata Donostian emaniko arkezkanunerekin, eta benetan marabila bada, ez? Kontatzen du nobelagile batek ze funtzio bete behar duen eta ze erantzukizun duen, eta bai da uda honetan entzun dudan audio bat, niretzako erreferentziat izan da bai. Eta esperientzia pertsonalik idatzi duzu liburu honetan edo ez duzu errebelatu nahi gehiagi kontenidua? Ez dut errebelatu nahi gehiagi kontenidua eta bestalde, bai baliatu dut espazio jakin batzun ezagutza, hau da, deskribatzen ditudan tabernak edo deskribatzen ditudan plazak edo liburutegia edo udaletxea nik ezagutzen ditut. Eta ezagutza hortatik abiatu naiz. Hasiera batean egin dituen saiakerak Donostien kokatzeko historia, nolabait Arrasatetik aparte, konturatu nintzen nik ikasi nuenetik ona urte asko pasa direla eta ez dudala ezagutzen Donostia orain nik nahi dudan beste. Eta ez, kaleak eta plazak berdina dira, eta Urumea eta Ondarreta eta Kontxak Ondartza hor daude, baina gehiago mugimendua, ez? Obreroek nun hartzen dute kafea, intelektualak nora juten dira, zein da modako espazioa. Baina gauza batzuk ez ditut kontrolatzen nahi beste, eta hemen iruditzen zitzaidan detaile txikiak direla importanteagoak, ez? Adibidez, elkarreko esaten zidaten hezkuntzari pisu eman diodala pertsonai bat irakaslea da. Nik esaten niona zen, hezkuntza ez zaidala interesatzen horren beste, hezkuntza gai hartuta bere hartan, bai ordean nire belaunaldiaren ametsa delako irakasle izatea. Ez dakit zuen ingurunean, nire ingurunean jende asko irakasle da, oposaketak egiten ibili da ari da, edo bere lana utzi du irakasle izateko asmoz, ez? Nik horri askoz arreta handiagoa eskaintzen diot, eta zergatik irakasle, eta zer da, bokazioa, lan kondizioak, denetik apur bat, bai, nire inguruan eman da, horrek arreta handiagoa deitzen dit, orain astea baino hezkuntza ereduen inguruan filosofatzen. Gainera ez naiz bereziki aditua eta ez dut uste ekarpen egingo nuen igor. Orokorrean, idazten egon zaren denbora honetan, zaila egin zaizu idaztea eta lana pixkatu uztartzea edo bata besteari baino gehiago, dedikazio gehiago eman diozu? Nik idazteko rutina bat lortu nuen, nire buruari prometitu nion ostiral gauak dedikatuko nituela idaztera. Egia zen, ostiral iluntzak ontarako gordetzea lortu dut. Gero pasatzen zitzen, aste, askotan hasi behar nintzela errepasatzen, hau nun utzi nuen, zertan ari da, eta noizbet konturatzen zara, ari batek eramaten zaitu ere, irterarik ez duen kale batera, buelta egin behar duzu, baina, niretzako ez zait kostatzen horren beste idazteak, gogorrago egiten zait zuzenketak, gogorraztea hori lan gogorragoa da, agian esatxeginagoa ere, zen
sortzea beti politagoa, entretenituagoa egiten zain, nahiz eta ez izan pertsonaia batzuk bereziki simpatikoak niretzako, baina hori igual izan da nekezagoa, eta gero asteburu batzuk eta isolatzen ahalegindu naiz, honi irteera apur bat emateko, batzuk ondo irten zaizkit eta beste batzuten isolatu baino gehiago galdu egin naiz. Baina, hori beste historia bada. Azkenean, zer espero duzu liburu honetaz edo zer eragin espero duzu izatea irakurleak liburu hau irakorduan? Jo, galdera ona da, ez dut egia izan presentegi izan. Nik uste dut liburua kokatu behar dugula, o bentsat dudala, dagokion lekuan, hasi berri baten liburua da, orain hainbat liburu ari dira aldi berean aurkezten eta izango duen txokoa. Eta ni eskartuta nago zuek ona konbidatzeaz, niretzako aukera ederra da, baina, imaginatzen dut izango duela eragina inguruan eta xumea. Irakurlarengan, gustatuko litzateke zerbait piztea, bintzat, jake gaia indiferentzia den, bintzat indiferentziarik ez eragitea. Sortzea, piztea, barruan zerbait ona edo eta txarra inkluso, baina, bintzat, erreakzio bat eragitea obrak. Eneko ja pixkat elkarrizketari amaiera emateagatik, orokorrean autorei egiten zaien aldera errepikatuko dut nik ere. Proiektu hau amaituta, ja aurkeztu duzu, liburutegietan segurazki aurki egongo da liburua salgai. Oraindik aurrera, beste proiekturen batetan murgilduko zenuke zure burua, edo igual deskantsatzeko denbora hartzea erabaki duzu? Hau idazten ari nintzen bitartean, olerkiak idazten egon nintzen, eta orain konturatu naiz bata bestearen osagarri zela. Liburua da distopia bat, gerra, gai ilunak, eta olerkia dira justo kontrakoa. Oso olerki goxoak, entrañableak inkluso, ez? Horri forma eman nahi nioke, eta gero, animatu naute idaztera narrazio batzuk jaiaketa baten aurkezteko, nik uste dut nire ingurukoek ohartzen direla hobeto nagoela idazten eta entretenuta, bestela ez naiz inguruko jendea mareatzen. Eta, bai dut, ez dut usten nobela izango denik, atxeden apur bat behar duelako, azkenean lana baita historia oso bat imaginatzea, giro bat, hori uste dut utziko dudala aurrera gorako eta beste gauza xumeago batzutan arituko naizela. Irrikan espero dugu gauza berri hauek eta baita ere liburua irakurtzea noski ere. Neko, agurtu barko zaitut, mila esker gurekin egoteagatik, eta espero dugu ibilbide oparoa izatea hemendik aurrera ere. Bai, eskerrik asko. Aprotxatuko nahiko nuke azken segundu hauek, Iruñerriko pertsona bati eskerrak emateko, Edoi Etxarteri, berak egin du hitz aurrea eta niretzako ohore handia izan da, eta zuei eskerrak ematea aukeragatik. Benago izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik. Orain, kiriketan saioarekin utziko zaituztegu izan ere, Itziar Galdariasek emandako hitzaldi feministarei irudiekin utziko zaituztegu. Beraz, mila esker eta bihar arte.